Gaur goizean jakin dugu Juan Calparsoro, Euskadiko fiskal nagusia, ikerketa bat abiatuko duela Gipuzkoako errauskailuen aferaren atzean egon daitezkeen irregulartasunak aztertzeko. EH Bildutik gogoeta berezia egin nahi dugu ekimen horren atzean dauzkan hainbat zantzuak aintzat hartuta. Lehenik eta behin, falta hartzen dugu diligentzia berbera erakustea halako ondorio kaltegarriak ekarri dituzten beste afera batzuen aurrean. Besteak beste, abiadura handiko trena eraikitzeko sinatutako kontratuetan Tribunal de Cuentas erakundeak berriki salatu dituen irregulartasunak PP-ko Bilboko egoitza eraikitzeko, Tramagurteletik edo Barcenasen poltsikotik etorri den dirua tartean egon izana. Besteak beste, bidegi eta Gipuzkoako errepideak eraikitzerakoan egon diren justifikatu gabeko gainkostuak, edo berriki jakin izan degun Etorlur erakunde publikoaren bidez, Gipuzkoarrek tartean egon diren hainbat ekintza espekulatibo direla kausa galdu duten 20 milioietako dirutza. Pentsatzen dugu halako auziek nolabaiteko arreta jaso beharko luketela ere bai fiskal nagusien aritik. Edozein kasutan atzo GHK-ko bozeramaleek adierazi zuten bezala, guk ez dugu inoiz deskartatu GHK-ko aurreko gestoreek egindako gestio txarraren ondorioz egon daitezken ardurak auzibidean jartzea. Beraz, agurtzen dugu Calparsoro fiskal nagusiaren ekimena, iniziatiba eta jakin dezatela gure laguntza guztiarekin kontatuko dutela egon daitezke ardura guztiak azken bururaino ikertzeko. Hori bai, azken bururaino eramatea eskatzen diegu. Alegia, ikerketa biderdian ez dadila geratu eskatzen diegu Juan Calparsoro fiskal nagusiari. Komunikabideen aurrean aurreratu dituen iniziatibaren aritik hainbat ekimen aurreratu ditu. Besteak beste, esaten du zalantzakor ez dakiela egon daitezken ardurari nori dagozkion. Oraingo gobernu foralean dauden pertsonei edo aurreko Gipuzkoako foru gobernu arduretan ibilitakoei. Guk ez dugu inolako dudarik. PNV-ek zuzentzen zituen gobernu eta konsortzioak dira egon daitezken irregulartasunen atzetik dauden arazo guztien sorburua eta arduradun nagusia. Beraz, abiatuko den ikerketa judizialaren ondotik, pentsatzen dugu kinkalarrian eta kezka handiz ikusiko dutela Calparsoro jaunaren iniziatiba, garai hartan kontratuak sinatu zirenean, lizitazioak egin zirenean, ardura politikoetan edo GHK-ko konsortzioaren lehendakaritzan zeuden arduradun politiko guztiak. Dena dira PNV-koak eta gure aldetik egin diezaiokegun aholku bakarra izango da abokatua kontratatu beharko dutela eta patrimonioarekin erantzun behar baldin bazaio atzean egon daitezke erantzunkizun zibilei euren patrimonioarekin erantzun beharko dutela dudarik gabe. Kasu honetan EH Bilduk beti Gipuzkoar guztien aurrean asumitu duen konpromisori eusten dio bete-betean, alegia, gestio publikoan gardenak izango direla, Gipuzkoar guztien ondasuna eta ekonomia azken euroraino zainduko dugula, eta gobernu jardunaren aurreko bi urteetan, hori izan da gure iparrorratz bakarra ala jarraituko du izaten, eta gu behintzat edozein ikerketa judizialen aurrean oso lasai gaude, gure kurrikuluma eta gure jarduna gardena bezain garbia izan da eta izan dugu delako.